Bizkaiko metalgintzaren hitzarmena negoziatzeko maila akordioa lortzen saiatuko da. Gaurko bileran goizeko 10:00 hasi da bilkura Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitzan. Bertan sindikatuetako ordezkariek eta metaleko enpresen Bizkaiko Federazioak batu dira Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin. Hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin egiten duten 3. batzarra da, jarrerak hurbiltzeko eta akordio bat lortzeko saiakeran. Metaleko enpresen Bizkaiko Federazioko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkari sindikalek joan den astelehenean hileko 23 egin zuten azken hitzordua Bilbon Jaurlaritza bitartekaritza. Orduan aldeen arabera nahikoa ez den proposamena aurkeztu zuen Jaurlaritzak. Gaurko bilera joan den ostiralean egitekoak baziren ere, asteazkenean Bizkaiko metalaren negoziazio bilera gaur arte atzeratu da. Eguerdion denoi, hilako 30 ditu gaur eta iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea esan bezala. Aurki akordioa iritsi daiteke Bizkaiko metalgintzan, beraz gertutik jarraituko dugu gaurko negoziazio bilkura. Beraldetik Idoia Mendia Jaurlaritzako lan eta enplegu sailburuak Euskadi Irratian nabarmendu duenez, aldeak urrun daude oraindik, baina gerturatzen joango direlakoan dago, Gipuzkoan eta Araban gertatu bezala. Aiarade Urreta lankida da, pantailaren beste aldean. Eguerdion, Aiara. Eguerdion, kaixo. Tira, Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitzan aurkitzen dira orain alde negoziatzaileak, zer gehiago dakigu? Bai, horrela da, momentu honetan ziurtatu digutenez, jarraitzen dute bileran bi aldeek eta zuk aipatu duzun bezala, 3. aldia da biltzen direla bai patronala eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak Eusko Jaurlaritza bitartekari dela. Gogoratu behar da, joan den asteko bilerara Eusko Jaurlaritzak proposamen bat eraman zuela bai gainera, bi aldeen osteko eskaerak entzun ondoren, hala ere sindikatuek adierazi zuten proposamen hori ez zela nahikoa. Beraz, gaurko egunean ikusi beharko dugu nola doan negoziazioa, momentuz esan dudan bezala, bilera jarraitzen du eta azken berri ematen jarraituko du. Ados. Protesta egun handien artean, mobilizazio txikiagoekin eutsi diote Ipar Euskal Herriko sindikatuek pentsio reformaren aurka. Elisabeth Bornelen ministroak proposatutako reforma Frantziako Duenaren zain, bada besterik ekonomiarekin lotuta Ipar Euskal Herrira begira erretreten erreforma Frantziar legebiltzarrera helduko da astelen honetan. Sindikatuak soilik ez, eragile sozialak ere lerratu dira egitasmoaren aurka. Biharko gainera grebara deitu dute, ezta? Bai, horrela da, pentsio erreformaren biharko egunaren, greba egunaren bezperan iritsi da Frantziako asambleara pentsio erreforma eta atzo Elisabeth Borne lehen ministroak ziurtatu zuenez, erretiro hartzeko gutxieneko adina 64 urtera igotzea negozia ezina da. Besteak beste, erretirorako eskubidea 62 urtetik 64 urtera igotzea planteatu du Parisko gobernuak eta horrez gain pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Horren aurka baina duela aste batzuk hasi ziren mobilizazioak eta jarraitzen dute mobilizazioek bai Ipar Euskal Herrian eta bai Frantziako lurralde osoan ere. Hala egunotan mobilizazio txikiak egin dituzte eta bihar gainera greba eguna dute. Protesta egun handien artean, mobilizazio txikiagoekin eutsi diote Ipar Euskal Herriko sindikatuek pentsio reformaren aurka. Elisabeth Bornelen ministroak proposatutako reforma Frantziako asambleara heldu da. Asamblea beroa izan da. Hainbat alderdi kontra egotez gain, orain arte, horren alde egon diren alderdiek ere euren ezin egona azaldu dutelako. Gaur-gaurkoz ez da batere ziurra reformak beharrezkoak dituen botoak eskuratuko dituela. Hala ere, Macron presidenteak aldarrikatu du ez duela amore emango. Parlamentoren oniritzia lortuko ez balu erreforma onartzeko beste bi tresna ditu. Frantziako konstituzioaren 47 bat eta 49 hiru artikuluak, baina modu horiek demokraziaren lapurreta direla salatu du Eskerrak. Eta testuinguru horretan, hilaren 31-arako grebara deitu dute 8 sindikatu nagusiek.
Gainera Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak proposatutako erreforma gaur iritsiko da berez Frantziako asanadara eta horren aurka egiteko protestak egiten ari dira. Hegoaldean berriz pentsio erreformaren bigarren zatia adosteke dute oraindik aiara eta testuinguru horretan gaurkoan labek agerraldia egin du ipar zein Hego Euskal Herrian etortzear dauden pentsioen erreformen inguruko bere irakurketaren berri emateko. Zer gehiago dakigu hortaz? Bai, horrela da, Madrilgo eta Parisko gobernuak planteatzen ari diren pentsio erreformen inguruko irakurketa egin du LAB sindikatuak eta sindikatuak azaldu duenez, sistema horiek negozio pribatuari mesede egiten dioten politika ekonomiko neoliberalen logikari erantzuten diote. Eta egoera horrela, LABek ziurtatu du posible adela pentsio erreformaren iraunkortasuna bermatzea, baina murrizketarik gabe. Macron eta Sánchezen erreformak gainera sistema publikoaren eraso bezala direla salatu du sindikatuak eta egoera horrela testuinguru horretan. Gizarte segurantzaren euskal legea beharrezkotzat jo du sindikatuak. Eta horretarako mobilizatzen jarraituko du sindikatuak eta hurrengo data otsailaren 8an izango da Irun eta Hendaia arteko mugan. Kalera ateratzea tokatzen da, pentsioak defendatzeko kalean egon behar dugu, eta zentzu horretan, datorren otsailaren 8an, labetik mobilizazio bat antolatuko dugu, Hendaia eta Irun lotuko dituen mobilizazio bat, argi utziaz, herri bat garela, nazio bat garela, erabakitzeko eskubidea dugula eta bertan erabaki nahi dugula gure pentsio sistema zein den eta era berean murrizketa berri hauen kontrako jarrera argi adieraziz. Mobilizatuko gara, hemen lan, kotizatu, erabaki pentsioen erreformei ez lelopean. Ondo da, aiara biharko egunean bereziki gertutik jarraituko dugu greba deialdia, izan ere badute nahikoa jokoan, gero arte. Gero arte, eskerrik asko. Tira eta solasaldiko partean gainera Peio Dufau CGT sindikatuko kidearekin egingo dugu konexioa erretreten erreformaz sakonago aritzeko. Lehenago baina bestelako protesta batzuei helduko diegu. Orain izan ere Donostiako onkologikoko garbitzaileek 20 eguneko grebari ekin diote gaur, ela sindikatuak deituta Ilunion enpresako 20 langile azpi kontratatuek, gehienak emakumeak protesta egingo dute egoera ez egonkorrari irtenbidea emateko. Donostian asteartean emandako prentsa horrekoan elako arduradunek azaldu zuten onkologikoan lanaldi osoan kontratatutako garbitzaileek 20.000 euro inguru kobratzen dutela, urtean Gipuzkoako kale garbiketako langileek baino 25% gutxiago. Adierazi zutenez horrek esan nahi du antzeko lana egiten duten sektore maskulinizatuetan urtean 5.000 euro gehiago kobratzen dituztela, sistema kapitalista patriarkalak ez dielako balio ekonomiko bera ematen sektore feminizatuei eta maskulinizatuei. Bada lan arloaz gabiltzala, protestez arago bada besterik aipatzeko. 79 langile hil zireniaz Euskal Herrian beren lanpostuetan 2021an baino bat gehiago izan ziren eta 2020an baino 4 gutxiago. Horiek ala guztira 530 lagun hil dira lanean azken hamarkadatan. LAB sindikatuak urtero lan istripuen inguruan egiten duen txosteneko daturik deigarriena da, azken urtekoa iragan astean
batean aurkeztu zuten. Txostenarekin batera beste hainbat hausnarketa mahaigaineratu ditu sindikatuak eta hori ez hitz egiteko kamararen beste aldean da Jonan Goñilan, Osasuneko idazkaritzako kideak. Kaixo, Jonan. Apa, egunon. Egunon tira, gaiari heltzeko adierazi duzuenez, iazko lan heriotzen erdiak eragotzi zitezkeen oinarrizko babes neurriekin, baieztapena ez da edonolakoa, behar ginen bizitzez ari baikara. Ez da edonolakoa, eta, tamalez, errealitatea, jasaten ari den errealitate gordina da, eta aztertuta gertatu izan diren istripuak, ondorio horretara iritsi gara, ez? Azkenean, segurtasun neurriak ez daudelako, prebentzio legea ez delako betetzen, eta prebentzio legea betezkero, aipatu ezun bezala, behintzat istripuen eta heriotzen erdia gutxienez, bertan geratuko didatezke, eta momentu honetan bizirik egongo ziren bere sebitarte eta bere familiakin eta lagunekin. Halakoak ekiditzeko sindikatuek behin eta berriro jarri duzue gainera fokua erakunde eta enpresen prebentzio neurrietan. Zein da hemen hutsune nagusia, ez? Zergatik ez zaio honi modu serioagoan edo aurre egiteko neurriak hartzen? Modu erraza eta azkar baten esateko, esan dezakegu, enpresariak ez dutela prebentzio lege betetzen, ez dituzte babes neurririk ezartzen, eta ez dago legea betearazteko inongo mekanismorik eta bereziki ez dagolako gaur-gaurkoz borondaterik gobernuen aldetikan eta nausasuna zaintzeko jarduten erakundeen aldetikan borondaterik hala izan dadin. Orduan, zentzu honetan, nahiko impunidadea egon badago, eta nahiko doako ateratzen da prebentzio legea ez betetzea. Eta tamalez, azken finean, egoera honen aurrean, langilea, sindikatuak, bakarrik aritzen gara honen defentzan eta honen aldarrikapenean. Eta nolabait, langileen esku eta langileen lepo geratzen da, bizkarrean geratzen da, euren eskubideak, baita lan osasunari dagozkenek aldarrikatzen da. Eta orduan zer agiri gara esaten, halako heriotzak saihesteko borondate falta dela dagoena? Guk uste duguna da, hemen borondaterik ez dagoena da, konfrontatzeko patronalarekin. Bai, gobernuak oso posi daude patronalarekin, oso harreman hona dauzkate, ez berri sindikatuekin, behintzat gobernatzen diguten gobernuen aldetikan, eta orduan ez badiozu konfrontatu nahi, eta ez badiozu belarretik antila, nolabait exigitzeko babes neurriak zarri bar direla, azkenean eramaten zaitu, nolabait bestalde batera begiratzea. Gainera esan beharra dago, bai patronalak, bai gobernuek, nolabait agenda eman komuna dute, eta da langileen lan eta bizi baldintzen prekarizazioarekin badatozela. Eta azken finean, pentsatu behar duguna da, lan istripuen atzean dagoen faktore arrazoi handi nagusietako bat dela prekaritatea. Eta, urten poderioz ari dira langileen baldintzak prekarizatzen, eta azken finean horrek nahi eta nahiez eramaten du lan istripu gehiago gertatzera, hildako gehiago gertatzera, eta horri ez badiogu aterabide edo konponbiderik ematen, nekez lortuko dugu prebentzio legea ere eta babes neurriak ere errespetatzea patronalaren aldetikan. Orduan nik uste dut hori dela atzean egin behar dugun hausnarketa nagusia. Eta dela bukatu beharra dago patronalak daukan impunidade horrekin. Eta aurrela izan da gero beste alde batetik, txostenean jasotakoei begira, heriotza ez traumatikoen aritik, laben kalkuluen arabera 276 inguru izan ziren iaz laneko gaixotasunen ondorioz hildakoak. Bada modurik hau benetan horrela den jakiteko, informazio falta salatu izan duzu ere? Bai, hala da, instituzioak, Euskal Herriko administrazioak erabiltzen dituzten datuak dira, mutualitatek emandako datuak, denok badakigu oso ondo zer diren mutuak azkenean enpresarien elkarten dira, legez horrela direlako, orduan, beraiek patronala da, neurri batean bai parte eta bai epaile, beraiek ematen dituzten nahi dituzten datuak. Eta, nahi dituzten eran bai faltsutu ditzakete datu horiek. Eta hemen ze gertatzen da, gaixotasun profesionalek, mutuek ez dituzte bere gain hartzen
kasu gehienetan, eta bideratzen dituzte nolabait gizarte segurantzara kontingentzia komunak izango badira bezala, alegia lanarekin zerikusirik ez dutenak. Orduan, azken finean, laneko gaixotasunak ez dira aitortzen, eta nazioarteko osasunaren erakundeak esaten duena da, lan istripuagatik hiltzen diren langileen 20% besterik ez dela, eta 80% izaten direla laneko gaixotasunengatik. Orduan, guk hori salatu behar duguna da, azkenean mutuek emandako datuak dira, beraiek ezkutatzen dituzte eta ez dituzte aitortzen gaixotasun profesionalak, eta gertatzen direnak, baino askoz hildako eta heriotz gehiago suertatzen ari dira tamalez. Guk estimazio horren arabera, kalkulatu ditugu, azkenean 276 nolabait laneko gaixotasun ondorioz hildakoak izango dira kontuan hartuta lan istripuagatik 79 langileak izan zirela pasaden urtean. Kalkulu horretara goaz, baina azkenean estimazio bat nolabait oinarrituta nazioarteko osasunaren erakundean oinarrituta. Gainera, bukatze aldera joan txostenera jotzea baino ez dago egoeraren larritasunaz jabetzeko, urte berria abiatu da orain gutxi, zein litzateke, aipatu dituzun gauz guztien artean, eman beharreko lehenbiziko pausuak, halako datuak 2023 urte honetan ez errepikatzeko? Nik uste dut, zuk eman dezuela, ontsa berdan galderan aizuzenerakoarekin eta dela, larritasunaz jabetzea, ez? Nik usten duguna da, bai instituzioak eta gobernuen aldetikan, eta nola ez patroen aldetikan, konplazentzia gehiagin dagoela, normalizatu nahi dutela, urtero, hain kopuru altua izatea hildakoena. Gainera, ikusten ari gara, azken hamarkada honetan, gora doazela lan istripuak eta hildakoak, ez bakarrik labek esaten duelako, datu ofizialek hola esaten dute, eta horrela izanik, ez dugu ulertzen zerbatikan zaio gai honi seriotasun gehiagorekin heltzen, baitarteko batzuk gehiago jartzen, bai lan ikuskarien aldetiken eta kontrolatzeko bitarteko gehiago jarriz, eta baitare, esan beharreku gauz bat, eta da, bai Osalan, bai Nafarroako Lan Institutuak ezarritako egitasmo edo planek, nabarmen da kale egin dutela, ez? Eta berriro diogu, nahi baldin badegu lan istripuekin bukatu behar dugu ere bai ematen ari den prekarizazio prozesu honekin. Eta horretarako erabaki politikoak hartu behar dituzte Nafarroa eta EAeko gobernuek. Bada, informazio honekin, aipatu dituzun lehen biziko pauso hauek kontuan hartu, eta 2023 urte hau ez den aurrekoak bezain beltz bukatzen. Eskerrik asko Ignan eta hurrengora arte. Venga, mila esker zuei. Jarraian ordea energia berriztagarri helduko diegun, Eusko Jaurlaritzak joan den astean jakinarazi zuen Labrazta eta Azazetako proiektu eolikoek aurrera segitzen dutela. Labraztak aldeko adierazpena jaso zuen jada ingurumen inpaktuari dagokionez eta Aixeindarrek gaur jakinarazi du Azazetakoak ere jaso duela jada sozietate publiko horrek eraikiko ditu bi parkeak Nafarroan ere, beste 4 parke eolikori eman die gobernuak ingurumen baimena udane arbeo. Labrazako eta Azazetako parke eolikoek ingurumenaren alorrean argi berdea lortu dute. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, instalazio berriztagarri horietako bakoitzak 40 megabateko potentzia du, eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2006tik abian jarri diren era horretako lehen instalazio eolikoa dira. 3 proiektu eoliko zari gara eta 3 bideratua dute ebakuazio linearen konexioa lehendik dauden azpiestazioetara. Jaurlaritzak deritzo horrek ingurumenaren gaineko eragina murrizten lagunduko duela. Sortuko den energiarekin 107.000 etxebizitza baino gehiago hornitza aurre ikusten da, eta era berean urtean 50.000 tona CO2 baino gehiago atmosferara isurtzea saiestuko da. Azken xehetasunen berri eman du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburuak eta nabarmendu du oraindik prozesu luzea izango dela. 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke.
Proiektu honatzean Aixeindar elkartea dago Iberdrolak eta Eusko Jaurlaritzak Energiaren Euskal Erakundaren bitartez osaturiko elkartea. Testuinguru honetan naiz hedabideak jakitera eman du Labrazako eta Zazetako parkeak energia eolikoaren lurralde plan sektoriala oinarri hartuta izapidetzen ari direla. Plan hori Juan Jose Ibarretxeren lehen agintaldian egin zen 2002an, Josu Jon Imazekin industria, merkataritza eta turismo sailaren buru zela. Berak onartu zuen orduan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan parke eolikoak ezartzeak eragin handia izan dezakela lurraldean, eta eragin nabarmena izan dezakela ingurune naturalean eta horiek kokatzen diren lekuaren ingurunean. Dokumentuaren arabera parke eolikoak hirietatik urrun jarri behar dira, edertasun handiko edo eduki kulturaleko espazioetatik kanpo eta parke bat instalatzea errentagarri egiten duten espazioen artean alternatiben azterketa zorrotzen bide zaien kokalekoak hautatuz. Madrila begira ordea Espainiako gobernua soilik baietz legea erreformatzeko lanetan ari dela aurreratu du La Vanguardia egunkariak, izan ere polemika sortu du legeak ezarritzenetik, haren ondorioz sexu delituengatik zigortutako 270 pertsonaren kondenak berrikusi eta jaitsi baitira. Vamos a proteger el corazón de la ley del solo sí es sí. Y lo vamos a hacer juntas y haremos lo que sea necesario para proteger a las mujeres y también para proteger los avances y las conquistas feministas frente a aquellos, como el Partido Popular, que quieren aprovechar esta situación para hacernos retroceder después del mayor avance que ha conseguido la lucha feminista en materia de lucha contra las violencias machistas en los últimos 20 años. Soilik baietz legaren bueltakoak aurreratuta laster helduko diogu bueltan aferari elkarrizketa nagusian Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua izango baitugu bertan, artean baina gizarte arloarekin lotuta bada besterik. Mediterraneoan migranteak erreskatatzen aritzen den Aita Mariontziari espediente bat ireki dio Espainiako gobernuak itsasoko 7 lege hautsi dituela egotzita. Isun guztiak batuz, €1.000.000 inguru ordaindu beharko lituzke orotara itsas salbamendu humanitarioa elkarteak. Leporatzen zaizkien lege hausten artean hauek daude 11 langileen lanorduen eta atxeenen erregistrorik ez izatea, bidaia planik ez izatea, 2 salbamendu txalupa berehala eskuragarri ez izatea eta tripulazioak ez dakitea zer egin behar den larrialdi kasuetan. Hemen gauzea da, batek eta besteak atzakia jartzea betik, Aita Mari moduko lan ikaragarria egiten daben taldeei eta kasu honetan itsasontziari trabak jartzea. Noski elkarrizketa nagusian Espainiako gobernuak irekitako espediente honi helduko diogu, beraz eguneko elkarrizketaren ordua iristen ari dela, eguneko gaiekin bukatu aurretik kiroletan emakume Mastercup txapelketa abiatu zen atzo ikusi.
Eta bukatzeko kulturarloari heldutan, bigarren Feroz saria Patricia López Arnaizentzat. Netflixen ikus daiteke Intimidad serian egindako lanagatik jaso du. Patricia López Arnaizek bere bigarren Feroz saria irabazi du. 2021 hainbat izendapen jaso zituen Ane filmagatik. Bere lehenengo Feroz saria eskuratu zuen, Forke sarietan ere jaso zuen izendapena, eta garrantzitsuena, emakumezko aktore onenaren saria irabazi zuen Goya sarietan. Oraingoan, Intimidad telesailean egindako lanagatik jaso du izendapen hau. Telesail horrek sexu harremanen bideo baten zabalpena du abiapuntu, eta 3 emakume dira istorioaren protagonistak, López Arnaiz, Itziar Ituño eta Emma Suárez. Tuve relaciones sexuales consentidas con otro adulto. Sé que la publicación de ese vídeo ha hecho un daño grave a mi imagen pública. Ayúdame. A mi hermana le pasó lo mismo que a usted. ¿Lo denunció? Se suicidó. Feroz sariak estatuko zinema prentzak ematen dituen sariak dira. Aktore gasteiztarrak adierazi duenez, ez zuen espero lan horrengatik saririk jasotzea. Izan ere, azpimarratu du, asko sufritu zuela pertsonaiaren istorioa unkitu duelako. Hala ere, esperientzia zoragarria izan dela baieztatzen du. Bueno, me hace mucha ilusión porque es un personaje que no me esperaba que por un personaje pudiera haber por este personaje me encanta que os haya llamado la atención. Es un personaje que me ha hecho sufrir, pero para mí ha sido maravilloso el rodaje. Ha sido una experiencia genial. Y no solo por el material y porque al final, aunque suframos con nuestros personajes, cuando realmente te conmueven, te lo flipas y vuelas y lo gozas, sino porque he tenido la suerte de tener un equipo maravilloso. Bestalde, Asbestas eta 5 lobitos filmek sari nagusiak jaso zituzten. La Ruta eta No me gusta conducir telesaiekin batera. Honekin eguneko gaiak aipatuta, laster gara bueltan elkarrizketa nagusiari ekiteko aipatu bezala Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua izango da gaur gurean, Madrilik iritsitako azken berri eixo, lehenago baina apustu etxeen inguruko lan batekin utziko zaituztegu, Aigradur eta lankidaren eskutik laster arte. Apustu etxeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira. Batez ere 2008ko krisiaz geroztik. Egoera sozioekonomikoa aitzaki hartuta, hor boom bat egon zela. Boom bat alde batetik hain zuzen ere egoera sozioekonomiko gogor horrek ematen zituen baldintzengatik, hau da langileria edo herri sektore zabalak nolabait heldulekurik gabe eta zerbait atera nahian zeudelako, eta bestetik azkenean ere kapital handiek merkatu berriak esploratu eta inbertsio berriak egin behar zituztelako, eta hor ikusi zuten negozio egiteko parada handia. Orduan, horrek inbertsioak ekarri zituen eta digitalizazioaren bitartez ere ez dakite esan daiteke esponentzialki hasi zela jokua. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Langile klaseari errentak etengabe erausteko modu bat izan da. Bizkortu eginda gainera, joko mendekotasuna garatzeko prozesua. Enpresek jokalarien inguruan sortzen duten gizon zuri eta arrakastatsuaren estereotipoak irakartzen ditu. Gizonaren perfila badela arrazoi jakinengatik, ez? Uste dut hor badagoela lehiakortasun eta handitasun joera bat, eta nor gehiagokan ibiltze horrek nor jakin gehiago edo nor, ez? Eta hori ere aukera bat bezala baliatzen da, eta bai egia da gizonezkoek eta gizontasun jakin bateko jendeak asko ere errezago bat egiten duela jokoarekin. Eta egia da ere, azkenean hori dela ere jokoaren bertutea, ez? Nolabait jokalari hori eta negoziorako bitala den pertsona hori
alienatzea eta ikustea, ez dela arazo bat, dela besterik gabe aisialdia pasatzeko beste aukera bat. Azken batean, jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Herritarrak ludopatizatzeko modu bat dago, kapitalak onura ateratzeko dauzkan tekniken barru. Arriskua da eta arrisku oso handia. Gizarteak momentuz ez da ikusten, problema hori edo gaixotasunera daukana bizitza normala egiten da, baina benetako arazoa da eta geixoa eta hori tratatu behar da. Bai, arriskutsua da, ze al final azten zara eta ez zara ez duzu kapazitatea gelditzeko. Osea, da bizio bat. Sarrera bonuak, sariak, gazteek gero eta gehiago jokatzen dute jokora. Gehienak gizonak dira. Eta jokatzen dutenen artean, ia erdiak uste du jokoa ez dela arriskutsua. Beti jokoa hasten da kantitate oso txikiekin, izaten dela ere gazteriarentzat amu moduko bat, eta gero hortik hasten da nolabait jokoaren mundu horretan sartzen, bizio horretan sartzen, menpekotasunean, eta azkenan burbuxa batean non askotan ez dakigu noraino ere iritz daiteken, familiak desegitera, pertsonak bankarrotan ustera, eta barra asko, ez? Orduan, hain zuzen ere, inkontzientzia horrekin jokatzen da beti. Baldintza prekarioetatik irteteko desira bete daitekilakoan, jokoak herritarrak engainatzen ditu. Fenomeno soziala da eta hori ulertzen asko lagundu dute mugimenduek. Horiek gainera funtsezkoak izan dira erakundeek joko arautzeko legeak indarrean jartzeko. Adibidez, pertsonen sarrera mugatzeko sistema informatikoa izatearen beharra eta apustuetzen eta ikastetxeen artean distantzia egotea. Horrelako neurriak hartzen direnean, egin behar dugun lehenengo gauza da balorean jarri, neurri hauek ez litekela existituko, horren aurka altxatu diren mugimenduak existitu izan ez balira. Neurriak inoiz ez dira nahikoak, apustu etxeak itxita ikusi nahi dutugun ontzat. Neurri horietatik aratago nire kezkara egiten didana askotan neurri horikiko dagoen betearazpen maila eskasa. Euskal Herriko instituzioetan dauden ordezkari politiko jakin batzuek dauzkaten harremanak, jokoaren lobiarekin jakinda, neurria jarri ditzakete mahai gainean, baina gero betearazteko borondate politiko eskasak, nolabait neurri horiek hain laginkorrez izatea ekar dezake. Badira aurrera pausuak, ni ustez, baina hori, beti arretaz egon behar da eta beti gehiago eskatu behar da. Presio sozialagatik urratsak eman dira, baina herritarrak kolpatzen jarraitzen du jokoak. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Prekarietatetik irteteko desira baliatzen dute apustuetzek, baina joko aretoak diseinatuta daude jokalariek dirurik ez irabazteko. Eguerdiko 12:30 pasata dira eta iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gurean dugu gaur gonbiatu nagusi gisa Roberto Uriarte, Bizkaitiko Unidas Podemosen diputatua. Eguerdion, Roberto. Eguerdion, bai. Tira, eguneko berriei helduta hasiko gara, izan ere ez, azken eguneko orduetan zabaldu da, nola baiez legaren bueltako elkarrizketak berriro hasiko direnez, izan ere hor eztabaida gai nagusia izan da, nola osotara 270 kasu edo epai inguru jaitsi egin diren, lege honen ondorioz ez dakit zein balorazio egiten duzu kasteko, hau onartu zenetik eta orain eztabaidatzen hasiko den momentu honen arte. Bueno, lehenengo eta behin kontu hauek beti testu inguru baten sartu behar dira. Ez da hemengo kasu bat. Europa guztian, mundu guztian aurrerakuntza feminista dituzten legeak aprobatzen direnean, beti, inoiz ez dira aprobatzen arazorik gabe. Beti dago denbora bat oso konplexu egiten dena. Pentsa ezagun esate baterako Zapatero presidentearekin egin zen genero violentziaren kontrako legea egin zenean, 200 juezetik gora aurkeztu zituzten Konstituzio Auzitegiaren aurrean konstituziotasunezko galderak, cuestiones de constitucionalidad deitzen direnak, 200 juezek. Orduan, beti gertatu izan da aurrerakuntza edo eskubide feminista dituzten legeak datozenean olako problema sortzen direnean. Pentsa ezagun aborto legea bera ere orain ari direla birkuestionatzen
aurreko abortoaren legea, eta badirudi gainera Konstituzio Auzitegiaren barruan aborto legearen epaiaren ponentea den Enrique Arnaldok problemak izango dituena onartzeko, ja Feijok onartzen duen aurreko abortoaren legea, ez gaur egungoa. Orduan, hau normala da gure inguruko estatu guztietan, eta pentsa dezagun honetan legeririk aurrerako hienetaikoak ditugula arlo feministan, eta horrek beti akatsa sortzen ditu mundu guztian, mundu guztiko estatu guztietan, pentsa dezagun zer gertatu den estatu batuetan oraintsu abortoarekin. Hau da, beti gertatzen den problema bat, eta pentsa dezagun 5.200 gora juez ditugula hemen, eta horietatik asko oso onak direnak, jente gaztea, andrazkoak, jente oso ondo prestatua, baina beste batzuk ez horren beste, eta zoritzarrez gauza hauek gertatzen dira, eta aldaketa penal bat dagoenean problemak egon daitezke. Zer da guretzako importanteena momentu honetan? Lehenengo eta behin, zuzenbide transitoria guk uste dugu argi eta garbi dagoela, transitorioekin nola aplikatzen den, horretarako badago xedapen bat kode penalean, eta aplikatzea besterik ez dago, gure ustez, baina dena den importantena da legearen sustraia, erroa ez aldatzea. Hau da, legearen punturik importanteena ez da oso pena gogorrak jartzea, ez da punturik importanteena da bakarrik bortxaketa ez dela oposizio nahikoa ez duenean biktimak jarri. Ez da inoiz leporatu behar, ez zaio leporatu behar andrari edo emakumeari ez zaio leporatu behar, baizik problema da beti harreman sexualak onartuak izan behar direla eta konsentimiento konbentzido deitzen dena egon behar dela. Hau da, ziur egon behar zarela harreman sexualak izan egituzela. Eta ez dagoenean ziurtasun hori, ez dagoenean berma hori orduan bortzaketa dela. Eta hori da importantena, ez bueltatzea lehengo egoerara, esate baterako orain Pepek nahi duen bezala, la manada bezalako kasuak sor daitezken egoeretara, ezin gara itzuli horretara. Zigorren kontu honek hartu du protagonismo handiena, kasu honetan, Podemoseko iturriek esan dute ez, hori bideratzeko alik eta modu hobekienean aldatuko direla. Nondik joko da, ez, azkenan epaiaren eta epaitegietan, ez, onartuko denaren eta legaren artean? Bueno, lehen esan dizuen bezala, Zapatero garaian ere planteatu zenean genero violentziaren kontrako legea berdin gertatu zen. Ez alde batetik, zeuden juez batzuk, ez zutenak nahi aplikatu lege berria, eta beste batetik neurri batzuk hartu zituen gobernuak bultzatzeko. Eta kasu honetan, bultzatu egin nahi dira, nolabait polizia gehiago jarrita unitate berezita emakumezkoen kontrako violentzia erabiltzen den lekuetara, juezei heziketa berezi bat eman, espezializatu bat eman genero arloetan, eta neurri batzuk hartu nolabait bideratzeko legeak eta lege horrek dituen oztopoak edo lege horren implementazioak, aplikazioak izan dituen oztopoak gainditzeko. Ez da nolabait neurri material eta gizan neurri gehiago, tresna gehiago jarri legea beterazteko eta implementatzeko. Baina badinotzut guretzako importanteena da lege honetan ez aldatzea bere espiritua. Eta bere espiritua da, eta honen alde mugimendu feministak urte asko darma burrukan eta horrelari da lege hau arlo askotan importanteena da, hau da, ezin dela harreman sexualik hartu, hau da, bortzaketa suposatzen duena ez dela emakumeak ez duela frogatu behar oposizio nahikoa izan duela, nahikoa da frogatzen bada ez dela egon konsentimiento konbentzido deitzen dena, ez dela argi eta garbi esan, bakarrik bai esaten denean da bai, ezin dira harreman sexualak hartu nolabait bultzatuz, presionatuz, errespetuaren aldeko zerbait. Eta hori da guretzako legearen punturik importanteena, eta beste kontuak konponduko dira, naizta, problemak beti daude, hau da, kode penal aldatzen denean eta arau berriak sortzen direnean, sasoi transitorio baten edo transitoriedade horretan beti gertatzen dira arazoak, eta bereziki, esan dizudan bezala, juez guztiak ez dira berdinak, badaude gehiengo zabal bat oso ondo egiten dutenak gero lana, baina badaude beste batzuk ez horren beste ez da.
Eta gaiz aldatuta ordean, Aita Mariri, aurreko ostrialean esango nuke iritzi zela albistea, nola izuna jarri zaion, ia €1.000.000 Valentziako itsasoko kapitaintzat, hainbat irregulartasun bertan detektatuta, nola jaso duzue albiste hori? Bueno, lehenengo eta behin honetaz esan nahi duguna da lasai hartzeko gauzak, eurak oso lasai daude Inigo Mijangos eta Aita Mariko jendea, badakite hor badauela zabalik zerbait, prozedura bat, bere momentuan Italiako gobernuak eta badakigu nola funtzionatzen duen Italiako gobernuak arlo honetan, nolabait salaketa batzuk egin zituelako eta zabaldu egin zen prozedura bat eta prozedura horrek aurrera jarraitzen du. Baina guk ziurtasun osoa daukagu ez bakarrik guk, baizik Aita Marikoek argi eta garbi daukat seguritate neurri guztiak dituztela eta askotan eskatu zaizki eta askotan frogatu dituzte eta noski espedientea honek jarraitzen du, baina guretzat argi dago artxibatu egin behar dela eta artxibatu egingo dela zen ez dago mamirik neurriak hartzeko Aita Mariren kontra. Ez azken hor kurioso izan da nola orain dela, 2020 garren urtean egin zuen Italiak azterketa hori, gero Espainiako abisua 2022 bukaeran iritsi zen, orain ez, isunaren hori ematen du badagoela zerbait atzan interesen bat, hala ere erakunde publikoek ez, halako itxas salbamentuak lagundu beharko lituzkete. Argita garbi, guk argita garbi izan dugu eta beti egon gara harremanean Aita Mariko jentearekin eta beti saiatu gara izan dituzten oztopo guztiak Marina Merkantearekin eta, egia esan itxasuntzi guztie dituzte. Marina Merkantea oso exigentea da, oroar baita gure arrantzalek eta gure Marina Merkanteko langileek badakite oso exigentea dela, itxasoko bizitza gogorra da eta neurri gogorrak hartu behar dira, baina argi eta garbi dago burokraziak kasu honetan edo kasu askotan ez duenean ulertzen jarraitzen den helburua edo ez daukanean nolabait kultura berezia ONG batek duena, olako lan bat egiten duenean, askotan ez dago sensibilidade nahikorik ulertzeko, baina argi eta garbi daukagu oztopo burokratiko guztiak eta seguridade neurri guztiak dituela gaindituta Aita Marik eta hau artxibatu egin behar dela lehenbailen kasua. Aztan egingo da horixe artxibatu dadin, horrez gain arlo ekonomikora jauzi, iragan ostialean ere irten ziren azken Espainiako Estatistika Institutuak ateratako azken 3 hilekoari begirako datuak, orokorran azken urteko balorazioa eginda, 5,5 hasi da Espainiar estatuan ekonomia, eta Hego Euskal Herrian 4,4 hau Pedro Sánchezek ospatu egin du, datu onak direlako. Zuek nola hartzen dituzue datu hauek ez? Paparra erakusteko modukoak dira edo nola aurkitzen da Espainiar ekonomia? Lehenengo eta behin ikusi behar da nola gauden, nola dagoen mundua eta nola dagoen Europa momentu honetan. Egoera larri bat pasatzen ari gara, baina zorionez ez dira gertatu Alderdi Popularrak planteatzen zituen eszenatokiak. Hau da, ez da hemen aurre ikusten zen rezezioa, gobernuak berak uste zuen baino gorakada handiagoa egon da ekonomiarena, Espainiako bankuak uste zuena baino gehiago. Orduan, egoera justotxoa izan arren eta gauzak nahiko gordin egon arren gaur egun Europan eta oro har munduan, errealitatea da beste estatu batzukin konparatuz gure egoera nahiko ona dela, Alemaniarena esate baterako, momentu honetan gogorra, Gran Bretainarena gogorra, hau da, badaude gure inguruko estatuak momentu latz bat pasatzen eta alde horretatik, guk hartu ditugun neurriak beste estatu batzuk ari dira kopiatzen, baina berandutxoago, eta emaitza txarra hauekin, ze neurriak, oztopoak edo topeak eta guk jarri ditugunak importantea da momentuan jartzea eta ez gehiegi atzeratzea. Orduan, alde horretatik, kontutan hartuta mundua eta Europa nola dagoen eta bereziki Ukrainiako gerrarekin nola dagoen, egia esan hemen egoera ez da hain txarra, inoizkorik langile gehien dago olako egoera bat egon arren, eta gauzak ez dira beste leku batzutan bezain gogor momentu honetan hemen.
Hor bestak beste neurrien artean salbuespen iberikoa aipatu izan da maiz, orain gainera beste urte batez luzatzeko asmoa erakutsi da gobernutik, Bruselari eskaria egiteko, halakoek zein mesede egin diote ez, zuk orain aipatu duzun Ukrainako gerrak eta horrek eragindako krisiaren aurrean. Batez ere hemen planteatzen dena da, konparatzen baduzu gertatu zenarekin krisi finanziarioan aurrego krisian, 2008 urteko krisian, nolabait kultura aldaketa bat egon da. Garai hartan neurri guztia planteatzen zirenak arlo neoliberalean hartzen ziren, hau da murriztu eskubideak, rekorteak, mosketak, eta hortik zijoan planteamendu guztia. Gaur egun behintzat hori alde batera utzi da. Eta gaur behintzat gure gobernuak bezalako gobernuek planteatzen dituzten neurriak, topeak jartzea eta mugak jartzea etekinak ateratzen dituztenei olako larrialdi batetik, ezin da onartu larrialdi egoeratan aberastasuna zabaltzea eta biderkatzea pertsona batzuk. Ez da bakarrik zabaldu baizik hor badau jente askoa benetan aberasten ari dena besteen kalteekin eta egoera larriarekin. Eta hau ezin da onartu, mugak jarri behar dira, eta nik uste dut jartzen ari garen topeak bai prezioena, energiaren prezioena, bai alkilerrena, eta bai beste arlo askotan behar izanezko jakiak eta jarri behar ditugun topea. Nik uste dut nahita nahi eskoa direla, frogatu eginda funtzionatzen dutela, eta naizta oraindik egon horre diskurtso neoliberal bat hauek kuestionatzen dituena, baina egunero ikusten da gezurra dela. Gogoratu besterik gabe aipatu zenean gutxineko soldata aldatzen edo igotzen bazen, sekulako igokada importante batek milioi bat lanpostu galduera zeziko zituela, horako gauzak ezaten zituzten. Eta gaur egun ja frogatu da gezurrak direla, mehatxuak baino ez direla, eta benetan gobernu bateko olako larrialdi egoera baten, gerra egoeratan eta olako egoeratan, neurriak hartu behar ditu inok etekinek esateratzeko, inorrez aberasteko besteen larritasuna areagotzeagatik, ez da. Gerra egoerak aipatuta, Ukrainara begira azken asteetan gailendu den eztabaida tanken bueltakoa izan da. Espainiak mendebaldeak egin bezalaxe ez, baiezkoa eman du, horiek prestatzen ari da, baina zuek hor, naizta gobernuen parte ere izan, bide diplomatikoaren aldeko apustua edo hori gailendu behar izatea azaldu duzue. Argi eta garbi, oso erreza da gerraren aldeko diskurtsoak egitea, oso erreza da bakarrik planteatzea kontua justizia arlo baten, hau da justu, hau da injustua, orduan ezin dugu besterik onartu, baina Estatu Batuetako asesore militar batzuk planteatzen dutenez, eta hemen jente asko planteatzen dutenez, hau da, gerra baten sartzen zarenean eta gerraren eskalada bat planteatzen duzunean ikusi behar duzu zer gerta daiteken, ez duzu funtzionatu behar bakarrik eszenatoki batekin, zuretzat oberena den eszenatokiarekin, baizik, baita kontuan hartu zein izan daiteken eszenatokirik txarrena, ez da, pentsatezagun, Estatu Batuek nolako munduko potentziarik handiena zer sufritu zuen Vietnamen, ez da. Orduan, jakin egin behar da non sartzen zaren. Guk uste dugu tanke hauek batez ere efektu propagandistiko bat dutela. Hau da, ematen badira denak, eta pentsa dezagun, Espainiakoak ondo badaude botako direla udaberrirako, Abrahamak, Estatu Batuetik bidaliko dituenak, oraindik ez ditu produzitzen hasi, hau da, hasi ingo da produzitzen ara bidaltzeko, pentsa dezagun noizko izango den hori, eta alan da guztiz ere onartu diren tanke guztiak eramaten badira, ez dira egunera iristen, horrekin bakarrik gehienez brigada korazada bat egin dezakezu, eta horrekin ez du soldatzen gerra baten norabidea. Argi eta garbi, ez da, bakarrik efektu propagandistikoan neurri baten badu, zeren, lehen Gerson Ukrainiak
zertu zuenean, lortu zuenean, nolabait planteatzen zen gerra irabaziko zuen bezala, edabideek interesatuta zeuden hau adierazteko, eta gaur egun, badirudienez, Errusiak hartuko duela Soledar edo hartzen ari dela, egiten da kontrapropaganda bezala, baina honek ez du aldatzen gerra, eta guk argi eta garbi daukagu, gaur egun Errusia bezalako potentzia nuklear bati irabaztea gerra ez dela posible, eta Errusiak ez duela posible gaur egun Ukraina menperatzea uste zuen bezala. Hau da, ez batak ez besteak ez dute irabaziko, eta nolabait mediazio bat bultzatzea importantea da, eta guk uste dugu gure papera ez dela gerra luzatzea eta luzatzea mugarik gabe, baizik ahalegin guztiak egitea lehenbailen bake akordio bat lortzeko. Aipatu zu nola tankek ez duten gerra hori irabaziko edo olako interbentzio handirik egingo horrekin, baina hala ere, bai ez, gizarteratzen dena da ez, Espainiak parte hartzen duela gerra batean, tankeak bidaliko dituelaren erabaki horrekin ez. Gero, horren aurrean zein litzateke bidea, ez, diplomaziari ekiteko da, badirenean irakunde oso handiak, ez dakit NATO izan alko litzatekena bezalakoa. Bueno, nik uste dut horre importantea litzatekela norbaitek bitartakaritza planteatzea. Pentsa ezagun, batuko balira, nazio desberdinetatik etorritako 100 tanke horiek bakarrik brigada bat suposatzen dute. Pentsa ezagun, azken gerran, Errusiak tankeekin egin zuen azken gerran 6.000 tanke erabili zituela. Hau da, 100 lortuko balira, eta ez dakigu noizko lortuko diren, ze oraindik Ameriketakoak, Abramsak oraindik ez dira hasi produzitzen, noizko lortuko dira. Horrek ez du aldatuko gerraren egoera. Orduan, zer egin behar da, nik uste dut argi eta garbi ez dago besterik entzutea Aita Santuak esaten duena. Argi eta garbi esaten du. Hau da, norbait dago interesatuta gerra hau ahalik eta gehien luzatzen, eta nor da industria militarra. Argi eta garbi. Presionatzen ari dena alde batetik eta bestetik. Eta nik uste dut, honen aurrean naizta erreza izan justizia kontua planteatzea, naizta argi eta garbi dago eskubide guztia duela Ukrainiak bere subiranotasuna mantentzeko, naizta jakin nolabait pertsona arriskutsu bat dela Errusiako presidentea, eta naizta inbazio munduan ematen diren inbazio guztien kontra egon eta beti onuren alde egon, beti nazio batuen alde, beti nolabait fronterak mugak errespetatzearen alde egon eta estatu guztien subirotasunaren alde egon, baina argi eta garbi dau hemen konponbide bat bilatu behar dela, eta gerra mugarik gabe luzatzen bada, pentsa dezagun Errusiako ekonomia bakarrik 6% kalte bat izan duela, eta alderantziz Ukraina zizko inda dauela, goiti bera, eta destrozio gehiago egon baino lehenago nik uste dut importantea dela lehenbailen konponketa bat bilatzen alegintzea behintzat, ez dinot lortuko denik, baina behintzat saiatu zaitez, egizu, kasu honetan Aita Santuak esaten duen bezala, egizu zeo zer horrek jarraitu ezan bide hortatik, horrek eramaten gaitu ez den atokirik txarrenera. Urtetan luzatu daiteken gerra bat eta sufrimendua Ukrainako herriarentzat izugarri izango da. Gero, testuinguru honetan, ez, justu orain gogoratuz, asteburu honetan Pablo González kartzelan urtebete egin duela. Hor, nola baloratuko zenuke Espainiako gobernuak izan duen esku hartzea, gehiago izan zitekeen, ez, ze balorazio egiten duzu horren inguruan? Lehenengo, eta bain, hau ere bere kontestuan jarri behar da, zein da testu ingurua kasu honena. Lehenengo eta bain, ematen dira baldintza batzuk prejuizioak sor ditzazkenak. Esate baterako, Pablo González jaio zen Pavel Rutschov bezala, jaio zen Errusiar aita eta ama zituen, naizta aitona amonak hemengoak izan, eta badaude gauza batzuk printzipioz hipotesis bat sortzeko balio dezaketenak kasu honetan.
Beste alde batetik, testuingurua begiratuta pentsatu behar dugu nolako estatua den Polonia, nolako zuzenbideko estatua, nolako garapenekoa duen, nolako gobernua duen, gobernu ultraeskuindar bat, Morawiecki bezalako tipo bat da lehen ministroa, hau da, baldintza guztiak daude holako gauza bat gerta dadin. Espainiako gobernuak, edo behintzat gure eskuetan dagoena, Espainiako gobernutik egin dugu guztia, gu Podemoseko hiru diputatu euskaldunok aurkeztu genuen hasiera batetik egon gara galderak egiten eta presionatzen gobernuari, ahalik eta guztien egiteko protekzio diplomatikoa. Gobernua saiatu da, baina egia da, pentsa dezagun justizia kasu honetan, esate baterako gobernuak bere momentuan eskatu zuen Kataluniako presidentea bidaltzea, baina hango justiziak erabakitzen du eta estatu horietan juezek erabakitzen dutena. Ez da gu saiatu gara askatasunean, behintzat askatasun provisionalean epaiketaren zai gauden bitartean egon dadin, baina beste 3 hilabeterako luzatu diote nolabait kartzela provisionala, ez da, edo konfinamentu provisionala. Orduan, egoera tristea da, egoera larria da, ez ditu berma guztiak ematen, hau da, inon ez dago estatu munduan, ez dago estatu bat non juezek berma guztiak edo juez guztiek berma guztiak ematen dituzten, baina kasu honetan, Poloniako kasuan, fidagarritasuna ez da horren beste, zeren badago gizarte sentimentu bat Errusiarren kontrakoa oso gogorra, eta Pablo neurri baten, nazionalitate errusiarrere baduenez, baditu nolabait karta guztiak olako egoera gogorrean egoteko, baina ez da, gure aldetik behintzat ahal izan dugun guztia egin dugu, bai Madrileko parlamentuan, bai gobernuan, bai Eusko Legebiltzarrean, saiatu gara leku guztietatik laguntzen eta jarraituko dugu bere askatasuna lortu arte. Eta gero gaiz aldatuta kongresura hueltan, datorren osoko bilkuran asmoa bada mozal lege berria onartzekoa, edo bintzatez. Hor eztabaida handia izaten ari da, hainbat fraktura edo ez, mahai gaineratzen ari da ere, ez dakite Euskal Herria bildu eta errez izan daitezken bezala, zuek guztionetan nola kokatzen zarete, eta zer azpimarratuko zenukete aldaketa hontaz ez, ze jendeak bai konparatzen hasia du lan erreformarekin ez nola agian asko espero den, propaganda egin denez, lege berria datorrela eta aldaketa asko datozela, baina gero agian gizarteratzerako orduan ez dela inbesterako edo. Bueno, nik uste dut erreforma laboralak, lan erreformak izugarrizko emaitzak eman dituela. Legeak ez dira epaitzen edo ez da legei buruzko iritzia eman behar prejuiziotatik, baizik ematen dituzten emaitzetatik, eta emaitzak oso onak izan dira, pentsa dezagun nolako egoeran egongo ginateken hori egin ez bazen. Mozal legean guk uste dugu arronetan gure postura beti izan da oso argia. Guk ez daukagu inongo asmorik onartzeko inongo manifestazio eskubideen murrizketarik. Eta hau murrizketa oso gogorra izan zen bere momentuan, aukera ematen du gehiagikiri asko egiteko, frogaren pisua kasu askotan jartzen du manifestanten eskuetan, eta gero baditu beste problema asko, nolabait babes gehiei ematen die poliziei, eta beste batetik baditu beste problema asko, esate baterako goma bolak, esate baterako goma bolen erabilera. Bueno, ez dakit urte askotan ikusi ditugu gauza oso gogorrak. Ez da erreza manifestazio bat edo momentu baten ordena mantentzea, baina hau ez da modua. Guk ez du ikusten inondik inora tresna hau erabiltziteken, uste dugu oso importantea dela beste tresna batzuk erabiltzea, oso kaltegarria da, eta hau bezala beste puntu asko, guk uste dugu goitik bera aldatu behar dela, beste gauza asko aldatu izan ditugun bezala, eskubide murrizketak aurreko gobernuak edo alderdi popularrak jarri zituenak, hori argi eta garbi buelta eman behar diogu lege honi. Ulertzen dugu baita askotan badaude ministerio batzuk bereziki
munduko gobernu guztietan, bai barne ministerioak eta bai defentsa ministerioak beti badituzte hor indarraren erabileraren monopolioa dutenez, joera izaten dute arlo horretan eskubide hauen aurrean egoeran, plantamentu nahiko konservadoreak egiteko. Gu saiatuko gara ahalik eta legerik aurrerakoiena egiten eta eskubideak gehien babesten, eta nik uste dut onartuta dagoela parlamentuan bakarrik 10% izan da, bakarrik diputatuen 10% izan da nahiko presio egiten dugula eta legeak asko bideratu ditugula onerako eta eskubideen errespetu gehiago gondadin. Eta onartu eta aldatu nahi diren kontu ez horre badira edo bada pentsioen reforma, ez? Berez, iazko urte amaierarako espero zen, gero hilabete honen bukararako, hor zer da gertatzen ari dena? Gertatzen ari dena da, hor, eskriba ministroak ez duela, gure ustez behintzat, ez dela gehiegi batu sindikatuekin eta eragile sozialekin, eta oraindik ez duela irtenbide bat aurkitu lege honek lor dezan parlamentuan behar duen gehiengoa. Orduan, sindikatuek esan duten bezala, hau da, eskribak egin nahi dituen gauza batzuk egin daitezke, baina beste gauza batzutan berak ere bere konzezioak egin beharko ditu lortzeko gehiengo nahikoa. Eta argi eta garbi dau, ezin dugula berriro beste lege batzukin gertatu den bezala azken momentuko boto baten edo bi boturen arabera gedatu. Hau da, hau honek gehiengo nahikoa behar ditu gobernua apoiatzen dituen talde guztien babesa, eta nik uste dut eskriba eseri egin behar dela, egon dira, orain dela ordu batzuk egon dira bai Yolanda Díaz eta bai Belarra ministra biak batu dira eskribarekin presionatzeko, eta esateko aizu, konponketa batera iritsi bazara sindikatuekin. Sindikatuak oso magula dira, momentu honetan prest daude gauza asko onartzeko, baina zuk ere beste gauza batzutan pausoak eman beharko dituzu. Behar bada onartuko zaizu, ez dakit, bases de cotización gehiengoak zu planteatu duzuna, edo beste gauza batzuk bi urte ez hautatzekoak, egon daitezke, baina zuk ere beste arlo batzutan amore eman beharko duzu eta konponketa batera iritsi beharko zara. Denpora pasatzen doa, kontutan hartu behar dugu fondoak Europatik datozkiun fondoak baldintzatuta daudela, eta hemen konpondu egin behar garela lehenbailen eta ahalik eta konsensu zabalenarekin. Eta horrek suposatzen du konsensu horren barruan egon beharko direla, argi eta garbi egon beharko dela Eskerra Republikana eta konpondu egin behar dela konsensu nahiko bat, nahiko zabala lortzea lehenbailen hau aurrera ateratzeko eta Europatik datozkiun fondoak lortzeko eta konponketa hon bat aurkitzeko pentsionistentzat. Orduan, uste duzu bai aurki lortukoela eskriba jarrera hori malgutzea edo esaterako Europar funtsen horien presioagatik gertatuko da? Bueno, hau da, gauza politikan beti daude mota askotako presioak, erabakiak ez dira hartzen, ez dakit, ni akademikoa naiz eta unibertsitatean berzara, zuk zure iritzia dituzu, politika presioak hartzen dituzu leku guztietatik, alderdien gandik, sindikatoen gandik, beste gobernu batzun gandik, Bruselasen gandik, presioak leko moda askotakoak dira, baina nik uste dut lehenbailen eseri behar dela Escrivá jauna batez ere sindikatoekin akordiotara iristen eta lehenbailen aurkeztu behar dugula proposamena. Hor badaude hobakuntza batzuk sistemarenak sartu direnak, mekanismo de solidaridad intergeneracional, eta badaude gauze batzuk berak nahi zituenak Escrivá jaunak, eta badaude tresna batzuk berak sartu dituenak, eta berak ere beste gauza batzutan amore eman beharko du konponketa batera iristeko lehenbailen. Eta bukatzen joateko, beste gai bati helduta, azken urtean arrabotxan diena, igual sortu zuen zigorkudaren erreformak berak, zu ere hor aditua bazara aski, balorazio bat egiteko ez gertatu zen guztiarekin, ze hori onartu eta gero bai aldaketak etorri dira, Kataluniako politikarien arloan bereziki. Auzitegi konstituzionalaren zilegitasuna non utzi du egoera horrek edo gertatu zen guztiak. Eta aurrera begira ez, halakoak saihestaldea edo behintzat horre bada lanik egiteko?
Bai, pentsa dezagun hemen lehenengo eta behin kontutan hartu behar da nolako egoera mediatikoa daukagun, eta ze iritzi bideratzen zaien herritarrei askotan. Kontutan hartu behar da, gu egiten ari garen aldaketa legal hauek kode penalenak dira erreforma espresak egin zituelako Rajoy jaunak eta sortu zituelako delitu batzuk inongo logikarik ez dutenak. Gaur egun esate baterako sedizion delitua. Delitu hau ez da existitzen Europako herririk aurreratuenetan. Hau existitzen zen eta Alderdi Popularrak eta askotan prentsak eta edabideek planteatzen dute nolabait Europak utziko ez balu bezala aldatzea eta niozu, haizu, mesedez, Europan sedizio delitu ez da existitzen hau, eta konstituzioaren kontra doa, konstituzioaren kontra doa espiritua, sedizioaren espirituarena. Ez da esaten esate baterako bai da bai legea horren oztopoak ez dira, eta ez dira esaten zer gertatu zen sedizioarekin. Beste egunean, Afrikar batzuk alde egin zutelako hegazkin batetik, hau da, gelditu zen hegazkin batetik alde egin zuten, eta zigortuak izan ziren sedizio delitu bategatik. Delito de sedizion. Sedizion da rebelion baten bezala, hau da, estatu kolpe bat emateagatik, pertsona batzuk, emigrante ilegal batzuk alde egitu delako hegazkin batetik. Honek, hau zorakeri bat zen nola zegoen legea. Orduan, ulertu behar da, ez bakarrik momentu honetan gobernua dituen problemak juez batzukin edo, ulertu behar da, nolako egoera, nolako salbuespen egoera sortu zuen Alderdi Popularraren gobernuak eta nolako kode penala eta nolako delituak utzizkigun. Eta batzuk, urte askotatik datozenak eta esate baterako hori sedizioa bera. Orduan, aldaketak, fase iraunkor baten edo momentu baten, pasu momentu baten lege batetik edo delitu batzutatik beste batzutara problemak egongo dira, baina nahi ez egin beharreko aldaketa ziren. Ez da normala, 21. mendean sedizio delitu bat izatea, hainbeste urte kartzelan sartu ezakela pertsona batzuk alde egin dutelako hegazkin batetik. Inolako intentziorik gabe, ez estatu kolperik ez, inolako harremanik gabe. Besterik gabe, alde egiten dute, sentitzen direlako libre edo nolabait erabiliaz euren eskubidea ze nazio batuek aitorpen unibertsalak ematen die eskubidea munduko pertsona guztiei euren herrialdetik alde egiteko. Orduan, bakarrik euren eskubidearen erabileran autorizazioaren bat izan ez dutelako eta alde egin dutelako hegazkin batetik eta sedizio delitu bat. Hau bai dela gogorra. Ez egunkarietan esaten dena, beste egunean askatu zituzten kartzelan zeudelako gazte hauek alde egin zutelako hegazkin batetik eta delito de sedizion aplikatu zieten. Nola zegoen araututa delito de sedizion konsideratzeko horako emigrante triste batek alde egitea. Bueno. Askorako ematen du egiazan gai horrek, orain bai bukatze aldera, hauteskundetara minutu batez behira jarri albagara behintzat, hainbat ertz daude hor, badugu Feijóo bere adierazpen ezberdinekin, proposamen ezberdinak egiten gobernantzara begira, eta gero ez duk besteak beste, Podemos eta Sumar bereizita lehiatuko direnik, ez duzula uste esan izan duzu, hor zeinek eman behar du pausua, edo behintzat hortik tiraka ez nola aurre ikusten duzu orain martxan den aurre kanpaina bera. Ez da bakarrik zeinekin behar duen lehen pauso, ez da, hau Kennedy presidenteak esaten zuen, ez pentsatu inoiz zure gobernuak zer egin dezake zure alde, baizik zer egin dezakezun zeure herriaren alde, ez da. Orduan nik uste dut hemen, ni behintzat enao kontseilurik emateko inori, baina ni egiten ari nintzena aldan guztia batasun hori lortzeko eta alik eta konponketa gehien lortzeko. Begira, nire edadeko pertsona batek ikusita gaur egun dagoen giro politikoa hemen Euskal Herrian esate baterako, orain urte batzuk ezinezkoa zen familiak batzea Gabonetan ere elkarrekin, hau da, nolako gorrotoak, nolako hausturak, eta pizkanaka bagoaz konpontzen. Orduan, nik uste dut oso importantea dela giroak alderdien barruan, alderdi bakoitzaren barruan eta alderdi desberdinen artean giroak hobetzea oso importantea da. Harreman onak izan behar dira, ez bakarrik alderdi desberdinak
Naiz eta ez bakarrik espazio baten daudenak, baizik esate baterako momentu honetan indar progresisten artean dagoen kolaborazioa Madrilen niretzako zoragarria da. Ni batzen naiz Euskal Diputatu guztiekin eta danok ditu harreman onak. Hau da zer mantendu behar dena eta nik uste gure espazioaren barruan gutaiko bakoitzak daukagula obligazio importante bat ez eiteko ezer batasunik egon ez dadin eta hau da, jartzea beti interes orokorra eta esatea, ni prest nago horrek laguntzen badu ni alde batera jartzea, baina mesedez batu aitezen goazen deno batera. Nik uste dut hori importante dela eta ni behintzat nire lehen guztiak egiten ditut horren alde. Onda, hemen txutziko dugu elkarrizketa, adi jarraituko ditugu kontu guzti hauek, eskerrik asko Roberto gurean gaur izatearen. Mila esker zeuri. Eta honekin orain solasaldiari pasoa emango diogu, laster gara bueltan. Utzi da zu bide berri bat egiten zure alboan jarrita. Zipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindik ere bete gabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren Egoak 2013 urtean sortu egin zen. Gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizia askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektu da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunidade osoak batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu. Eta, zehazki Juneren Egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragilea kasu honetan miren artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harremandu, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea dira. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Egun guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren Egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da elkartasuna, elkarlana, komunidade bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan betzela komunidade oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezak. Eta uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut, gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Apustu etzeek gero eta gazte gehiago erakartzen dituzte. Aspaldi da gurean daudela, hala ere azken hamarkadan asko zabaldu dira. Batez ere 2008ko krisiaz geroztik. Agora sozioekonomikoa aitzaki hartuta, hor boom bat egon zela,
bun bat alde batetik hain zuzen ere egoera sozioekonomiko gogor horrek ematen zituen baldintzengatik, hau da langileria edo herri sektore zabalak nolabait heldulekurik gabe eta zerbait atera nahian zeudelako, eta bestetik, azkenean ere kapital handiek merkatu berriak esploratu eta inbertsio berriak egin behar zituztelako, eta hor ikusi zuten negozio egiteko parada handia. Orduan, horrek inbertsioak ekarri zituen, eta digitalizazioaren bitartez ere, ez dakite, esan daiteke, esponentzialki hasi zela jokua. Egun edonon aurki ditzakegu, batez ere langile auzoetan barra hasi dira. Izan ere, klaseak etengabe zeharkatzen du joko areto nagusia. Langile klaseari errentak etengabe erausteko modu bat izan da. Bizkortu eginda gainera, joko mendekotasuna garatzeko prozesua. Enpresek jokalarien inguruan sortzen duten gizon zuri eta arrakastatsuaren estereotipoak irakartzen ditu. Gizonaren perfila badela arrazoi jakinengatik, ez? Uste dut hor badagoela lehiakortasun eta handitasun joera bat, eta nor gehiagokan ibiltze horrek nor jakin gehiago edo nor, ez? Eta hori ere aukera bat bezala baliatzen da, eta bai egia da, gizonezkoek eta gizontasun jakin bateko jendeak asko ere errezago bat egiten duela jokoarekin. Eta egia da, ere, azkenean hori dela ere jokoaren bertutea, ez? Nolabait, jokalari hori eta negoziorako bitala den pertsona hori alienatzea eta ikustea, ez dela arazo bat, dela besterik gabe aisialdia pasatzeko beste aukera bat. Azken batean, jokuak ez dakar onura ekonomikorik. Herritarrak ludopatizatzeko modu bat dago, kapitalak onura ateratzeko dauzkan tekniken barrua. Arriskua da, eta arrisku oso ondia. Gizarteak momentuz ez da ikusten, problema hori edo gaixotasunera daukana bizitza normala egiten da, baina benetako arazoa da, eta geixoa eta hori tratatu behar da. Bai, arriskutsua da, ze al final azten zara eta ez zara ez duzu kapazitatea gelditzeko. Osea, da bizio bat. Sarrera bonuak, sariak, gazteek gero eta gehiago jokatzen dute jokora. Gehienak gizonak dira, eta jokatzen dutenen artean ia erdiak uste du jokoa ez dela arriskutsua. Bada, iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako hemen dauzkat Albo Banatan, Estilinares eta Tania Arriaga, arratsaldeon bioi. Gaurkoan hasteko, gaur bertan irakurri dut nik nola baietz legearen bueltan, hori berrikusi gura dutela, eta beste erabaki batzuk hartu izan ere bereziki arrabotsa sortu izan duena izan da, 750 kasutan, zigorrak jaitsi egin direla lege hau sartu zenetik, ordutik ona nolako balorazioa egiten duzu, lege honen bueltan gertatu den guztiaz? Kausistika ondo aztertzeko eta ulertzeko lehenengo gauza da oso eredu konplexuari buruz hitz egiten ari gara. Alde batetik da non ipintzen dugu eta definizio bera non ipintzen den, ezta? Eta hor beti ere nik egiten dudan irakurketa legeari buruz oso positiboa da. Zen eta beti hartu egin behar dugu lehen lege hau atera baino lehen, ezen ez da bortzaketa sartzen. Lege bat bezala, definizio bat bezala, orduan. Lehenengo irakurketa da positiboa, atera egin behar izan duguna. Gero, beti ere lege guztiak bezala aplikazioan berriztu egin behar dira, berrikusi egin behar dira, eta ez da lege bakarra. Zer gertatzen ari da, eta hor dago batez ere gakoa nola, beti ere matxismoa, ez da, instituzionalki eta diskurtso mailan zein ondo erabiltzen den, ez da, eta demagogia hain ondo erabilita esaten ari garena da lege hau aplikazio berri honekin txarrerago joan izan garena. Ez da horrela. Lehenengo pausua izan da, definitu izan delako, hainbat egoera lehen definituta ez zeudenak. Gero, beste aldetik horrek eraman izan dagoena da, hainbat kasu sartzean bertan lehen sartzen ez zirenak. Eta horrek ekartzen dagoena da, kasu berriak egotea eta kasu gehiago egotea. Orduan, eta gero dago beste, gako bat eta hori buruz askotan hitzen egin dugu, ez da, judizialki, ez da, instituzio mailetan zen motatako formakuntza dekogun eta ea ondo bagaude formatuak, hau
ipintzeko, hau aplikatzeko eta lege hau aplikatzeko. Eta egia esana da ez da, zen eta ikusi egin ditugu hainbat egoera non zuk eta hor dago batez ere gakoa, legearen gakoa da, bueno, dago egoera bat edo egoera batzuk definituak izan direnak eta segun eta ze gertatu egindan horrek eragingo dagoena edo areagotzea salaketa edo denuntzia, ez da, horri buruz berbaitea, baina egiten dagoena da gradualki hori, ez da, aztertzea edo salaketa horri, ez da, ipintzea izun bat edo aplikazio konkretu bat. Zer gertatzen da, aplikazio konkretu hori ipintzeko izan beharko genukena izango beharko litzateke, azken finean formakuntza. Eta hori da gertatzen eta gero baita ere instituzio mailan zer gertatzen den. Orduan, fokua ez da legea eta hori uste dutala garrantzitsuena. Ez da, pausu hau zinbestekoa zen. Horrelako legeak ateratzea da, bueno, beharrezko gauza bat zen, eta ez geneukan horrelako legerik, orduan. Hori alde batetik, ez da, eta gero, bai, legea ipinita, igual gertatzen zaiguna ez da kaugula, ez da, erreminta sozialki eta bereziki, ez da, instituzio mailan diskurtzoki hori gero aplikatzeko. Eta hor dago batez ere talka, ez da, horreka ekartzen dagoena da nola irakurtzen ditugu gero gertatzen dena dagoen egoera. Irakurketa baldin bada, begira zer gertatu egindan legea, edo zer ekarri da dagoena legeak, azken finean gaude, ez da, dinamika batean non baliosten ari garen diskurtso matxista bat, zen eta azken finean zen, ezket legea beharrezkoa da, gero nola aplikatzen dugun lege hori. Eta gero bestaldetik egia da, perrikusi egingo beharko dela, baina lege guztiak bezala da, legeen ibilbide normal bat eta lege guztiak bertatik pasatu egin dituzte, orduan, itzoin nola ikusten ditugun, ez da, horrelako egoerak eta nondik hartzen ditugun, eta bestela, dinamikan ez da sartzen garenean, azken finean baliosten ari gara hainbat diskurtso, orduan. Kontuz nola aztertzen dugun egoera, eta azken finean da, arelde batetik aplikagarritasuna, gero definizioa eta gero bestaldetik formakuntza eta ibilbide bera dela, legen beste ibilbidea. Zuten nola bizi izan duzu Leronek ekarritako kontu guztia? Bueno, nik jakin minez, nik formakuntza enaiz abokatua eta orduan iruditzen zait beti oso kontu konplexuak direla, ez da, ulertzeko konplexuak eta, bueno, pues, hasiera batean iruditu zitzaidan oso lege aurrerakoia, estik esan duen moduan beharrezkoa, eta gero aurrez aurre duguna da batetik komunikabide eskuindarrak eta haiekin batera politikari eskuindarrak eta baita abokatu zen epaile eskuindarrak. Orduan oso zaila da edozer egitea herri honetan, ze azken buruan ez dakit beste herrialdetan hori bera gertatuko denala, ez pentsatzen dut ere bai, ez da, baina dana filtro hortatik pasatzen da, orduan naiz eta aurrera egin nahi eta ziurrenek haietako abokatu asko ere bai ohartuko dira aurrera egitea dela eta gizartearendako onuragarria dela, baina, azkenean haiek haien agenda dute eta edozein zirrikitu erabiltzen dute, kasu honetan gobernuari aurre egiteko eta gainera nola egin dioten aurre hasieratik eta haien propaganda makinaria guztia martxan jarri eta ikaragarrizkoak ateratzeko. Esan nahi dut, atera eta urrengo egunean ikuste, naiz oroituko bere izenarekin, Rosell uste dut dela, estatu nola da, gomendioak eta ematen dizkiona gobernuari, abokatua, ikaragarrizko burua, ze telebistatan ikusi nuen, eta berak oso ongi azaldu zuen legearen inguruko guztiak, estik esan duena nola lege guztiekin gertatzen den gero egokitzapenak egon badaudela, azkenean erraminta lanabes berri bat da, martxan jartzen duzu eta egokitzen duzu egoerara, eta oso sistema komplikatua da, baina ematen du alako batean hau dela hori gertatu den lege bakarra, ez da? Eta horatzean, niretzako oso garrantzitsua dena da, emakumeok berak nola tratatu egin dugun gure gorputza. Eta bertan ez da implizituki gertatzen dena zer den bortzaketa bat. Eta guretzako eta gure gorputzentzako zer da bortzaketa bat. Eta horri buruz oso gutxi jakin eta hitz egin dugu. Eta are gehiago ez egin digute, ez da zer den
Eta justo legea ekarri egin dagoena, zer den baietz esatea, eta nola kostatzen zaigun, ez da, askotan, ezetz bat esatea. Claro, horrezegetik hor dago, ez da, leloa da bakarrik baietz esaten baldin badugu baita. Zergatik zen, eta hor gure gorputzarekin, ez da, jabekuntza eta adonuntze prozedura bat eramatea, hori txiki-txikitatik ez digute ezi. Zer den gure gorputzaren apropazio bera. Eta horretara ez da heltzea eta definizioa guretzako baita ere, bereziki emakume bereziki esatea, non dauden gure marrak gorriak, zer esan nahi du gure gorputzarekin ondo egitea, eta ez da momentu hain intimo batean, non ja barrera guztia jausten direnean, esatea ezetz bat horrela espresuki, zenbat kostatzen zaigun. Eta horrek ere eragiten dagoena da legea beraren aplikazio. Horein dela ez asko ez nengoen ni formakuntza bat emoten, hainbat neska gazteekin, ez da? Eta neska gazte bertan, ez da, formakuntza horretan, eta ni baita ere sartuko nintzateke beran hitz egiten, ez da, zenbat, ez da, momentu daude intimoak direzenean, eta askotan ezetz ezatea eta egitea hainbat gauza guri gustatzen ez hitzaizkigunak, edo ez geudenan eroso, edo are gehiago, ezta? Modu ez agresibo batean, boraina bortxaketa bat jasotzea, zure bikotearen aldetik, bertan zeuden neska gazte ia gehienak horri buruz hitz egiten zuten. Orduan, baita ere legea beraren aplikazio bera, ekartzen dagoena da sistematikoki eta gizarte mailan beste diskurtso eta beste relato bat. Eta baita ere gure gorputzarekiko, eta hori aldatzea oso zaila izango da. Baina da, astea baita ere gure gorputzetik eta zer den marragorriak ez da zeintzuk ez diren marragorri horiek. Gehitu nahi nuke, oso interesgarria iruditzen zait, norberaren gorputzarena, eta horri erantzi nahiko nioke norberaren desioa. Ere bai, ez da, zentzu honetan emakume on desioa. Askotan erabat desagertua egoten dela, ez dakigula oso ongi, zukai bat zuzuna gaztea zarenean, nun dago nire desioa, zer nahi du, zergatik esanen dut bai, edo zergatik esanen dut ez. Azkenean, behar bada egoera bera hain da arraroa momentu batzuetan, zeinetan ez dakizun ere, benetan zer nahi duzun. Orduan, iruditzen zait, debate eztabaida honek eraman behar gaituela baita ere norberaren gorputzaren ezagutzara, baina baita ere norberaren desioaren ezagutzara eta esatera. Aizu, pues eske, onarte bai, onaino ez, baina desioak gehiagorik ematen ez didalakoz. Hau da, gure sexualitatea, gu zera agente aktibo gisa ere bai agertu eta esan hau desiatzen dut, hau ez dut desiatzen, ez? Ze hori ere bai iruditzen zait dagoela oso izkutuan eta asko kostatzen zaigula pixkatxo bat horri identifikatzea, kasi. Ez da beda asko zer esakonagoa izan behar da, ez da nik askotan entzuten dudanean legeari buruz berba egitea, beti pentsatzen dut, zenbat neska eta emakume, ez da, sartzen dira haien erlazioetan beldurrekin, edo izan dote, ez da, atzeko erlazio batzuk non implikazio maila eta haien gorputzerantzako supermingarriak izan direnak, non askotan egin dote hainbat gauza ez zutenak nahi, eta hori gero zenbat, ez da, haien motxiletan dau, eta gero haien erlazioetan hori ateratzen da, behin eta berriro, haien imaginarioetan, eta eztabaida asko ere sakonagoa da. Eta honi buruz hitz egiten dodanean bakoitzan edo formakuntza ematen ditugunean honi buruz, apurtzen dira emakume asko eta neska asko. Orduan, eztabaida asko ere sakonagoa, ez da hain erraz konplexutasun guztiari ez da erantzuna emotea. Eta bortxaketa berari buruz hitz egitea, marra oso finak dauz, non benetan ez dugu sakoneko eztabaida bat sustatu, eta benetan zen den gorputzo ezagutza desioa, horrezegaitik uste dut legeari buruz baita ere ez da azterketa bat egiteko, faktore asko hartu egin behar ditugu kontuan, eta egin behar dugun ez da azterketa
alde batek emozioekin eta afektiboekin eta gorputzarekin lotu egin behar dugu, ez dela eztabaida superficiala baizik eta gure intimitatearen eztabaida bat dela. Eta hortatik igual bestelako abia puntutzat izan alde dugu beste erpin batzuk askoz ere sakonagoak direnak eta errealitatea askoz ere komplexuagoak ikusi. Gainera, justo kasu honetan ez, komunikabideek ere asko jolastu dute ez, fokua nondik nora mugitu. Gero lehenago ere eskuin arloko agenteak aipatu dituzu, azkenean Unidas Podemosek esan du nola PSOEri presioa egiten ari zaizkion ez, atzerako lehorretara bueltatzeko edo behintzat ez, aldaketak egingo badira ez, atzeraka joan daitezen, hala ere Unidas Podemosek esan du konponbideak bilatzen saiatuko dela, gaur gurean Roberto Uriarte izan dugu, entzun dezagun honen inguruan esan duena gero gaiari jarraitzeko berriz. Ez da hemengo kasu bat. Europa guztian, mundu guztian aurrerakuntza feminista dituzten legeak aprobatzen direnean, beti, inoiz ez dira aprobatzen arazorik gabe. Beti dago denbora bat oso konplexua egiten dena. Pentsa ezagun esate baterako Zapatero presidentearekin egin zen genero violentziaren kontrako legea egin zenean, 200 juezetik gora aurkeztu zituzten Konstituzio Auzitegiaren aurrean konstituziotasunezko galderak, cuestiones de constitucionalidad deitzen direnak, 200 juezek. Orduan, beti gertatu izan da aurrerakuntza edo eskubide feminista dituzten legeak datozenean, holako problema sortzen direnak. Tira, esan bezala fokua komunikabideek ere asko mugitzen izan dute, eta gero zuek aipatu dituzten beste kontu horiek ez, desioa, emakumearen sentipenak eta abarretan horre ekarpena egin alko lukete? Komunikabideek eurak. Jakina, iruditzen zaite komunikabideek ikaragarrizko ardura duzuela. Zentzu honetan, 11 telebistak ongi egiten du, ez? Baina, iruditzen zaite komunikabideen ardura funtseskoa dela. Eta hor lan handia egiten aldela, zenbait gai mahai gainean jartzeko eta eztabaidak piztu eta pixkatxo bat zuzentzeko edo laguntzeko. Bestalde, beste komunikabide batzuk ematen du egiten dutena dela, identifikatu nun dagoen arazotxoa, eta hori amplifikatu, eta hortik tiraka, bai lege berria, bai gobernuak, bai ez dakizer, dana hankaz gora jarri. Iruditzen zait arduragabekeri nabarmena, haien partez, baina egia da beste behin ere, eta ematen du hau dela aurtengo denboraldiko nire mantra, iruditzen zait, matxismoa eskutik lotuta datorrela eskuinarekin. Ematen du, egin dutela, ikusi dutela, hortik botuak etortzen zaizkiela, esan nahi dut, kanpaina erabakia da, eta komunikazio kanpaina erabakia, eta orduan, iruditzen zait, hortik jarraituko dutela, gogor hori bera egiten dutelakoz beste herrialde batzuetan, baina arduragabekeri galanta da azken buruan, jendetzaren o poblazioaren erdia jartzen gaituztelakoz, ora aurrean gaizki botuak atera alizateko. Ez dakit azaldu dudan burua ongi, baina nik nire burua ulertzen dut. Ez dakit. Bada, hartzekoak diren edo moldatu behar diren legez hitz egiten gabiltzala, pentsioetara ingo du jauzi, izan ere Euskal Herri mailan, bai Ipar Euskal Herrian eta hegoaldean bietan ari dira negoziatzen erreformak, Espainiaren kasuan atzeratzen ari dira, ez direlako bat jartzen hartu beharreko erabakietan, kritika egiten du esaterako gobernuaren barruan Unidas Podemosek nola eskriba ministroak ez duen aintzat hartu nahi mugimendu soziala. Eta Ipar Euskal Herrian bestetik, erretreten erreforma frantziar legebiltzarrera iritsiko da gaur, eta biharko hitzordu nagusi bat dute deituta, grebara deitu dute, bigarren grebaguna litzateke, eta honetaz hitz egiteko kamararen beste aldean da Peio Dufau CGT sindikatuko kidea, kaixo Peio. Kaixo egunon. Kaixo, egunon. Tira, erretreten erreformaren kontra greba egin zenuten urtarriaren 19an, okerrez banabil, milaka pertsona batu ziren protestara, eta bihar beste deialdi bat egina duzue, zein aurreikuspen egiten duzue?
Jadanik historikoa izan zen manifestaldia bai Baionan, baita Frantzia osoan dela pare bat aste, eta segidugu ere ikitzen borroka horren inguruan. Argiki, jendearen gehiengo zabal bat, lauetaik 3 erreforma horren kontra dira frantsesak eta bereziki langileak. Eta orduan mobilizazioa nahiko azkarra ikusten da, hor sektorea initzetan, pribatuan baita ere publikoan, usaian den bezala, adibide bat, bihar treinik ez da ebiliko Ipar Euskal Herrian, eta ere bizki azkarra mugimendu hori hain azkar egiten duena da batasun orokorra sindikatuen artean. Usaian, CFDT sindikatuak ez du holako mobilizazioetan parte hartzen, orduan horrek ere azkartzen du, eta Baionan baginen 13.000, naiz eta irudietan ikusten den bezala, sekulako euria izan ere, eta hotza, hala ere jende atera zen, eta azken 30 urtetan ez genuen horako mobilizaziorik ikusi. Esan duzu ez, baina determinazio osoz jo duzue protestetara, greba deialdi ez gain, beste hainbat protesta ere deitu izan dira, ez, gai honi aurre egiteko, ez, zergaitik den hain garrantzitsua protestara jotzea? Garrantzitsua da, desorrekak jadanik badira, gizartean, izan Ipar Euskal Herrian, Frantzia osoan, edo Europa, edo mundu mailan, eta holako reforma batek, desoreka horiek larrituko lituzke. Orduan, ez dituzte dirusari sumeak dituzten langileak ordaindu behar, noiz dirua baden parrastan beste batzuen sakeretan. Argi dugu mobilizazioa azkartu beharko dela, hasten gira olako manifestaldiekin, baina egon gira ere portua blokatzen, Baionako portuko langileek portua blokatu zuten, izanen dira beste ekintza batzuk, gauaz, egunez, simbolikoak initzetan, diputatuen lokalak ere okupatu genituen joan den astean, eta ari gira ere ekitzen, zenta aserre sakon bat bada gizartean eta langileen artean, eta orduan beste urratsak ere bete beharko dira, zila egun bakarriko ekintzak izanen ondoko asteetan. Entzin ikusia da, SNCF-en adibidez gure enpresan 2 egun alduan astean berdin, eta zerreitik ez mugagabeko greba batean sartu ondoko asteetan. Horre erretreta erreformaz, besteak beste ez duzue 74 urte izan arte lanean jarraitu nahi, alere Macronen gobernuak dio bukaerara arte eutxiko diola erretreta erreforma honi, ez zein aukera daude mahai gainean, ez? Atzera botatzea lortu daiteke? Bai, lortu daiteke, jendeak eta Macronek ere berak gaiten du bururaino joanen dela, baina duela 4 urte, 3 urte, COVID-a intzin, beste erretreta erreforma bat plantan eman zuen, gure enpresan hilabete eta erdi greban eraman genuen, eta mugimendu jadanik bizki azkarra atera zen, CFDT sindikatua ezen barne, eta bertan bera utzi zuten. Ezen aipatu utzi zutela, zenta COVID-a etorri zen, eta beraz, aitzaki hori baliatu zuten, baina gelditu zuten, eta ez da, ezen bozkatua izan, ezen aplikatu lege hori. Orduan, argiki naiz eta berak hitzetan erran ez dola gibel eginen, badakigu ez dola derantzizkoa erranen, bestera karrikak lehen bairen irabaziko zuen. Baina noga, orain borroka bat da, ez da beste hitzarik, gu langileen defentsa eta gizarte justu eta iraunkor baten defentsa hartzen dugu, eta langile gehiengoaren sustengoarekin. Orduan, argiki, bere hitzetan badakigu ez dola deus utziko, utzi arte. Orduan, guk borrokatuko dugu, berak utzi arte, eta hortan dugu helburu. Gertutik jarraituko dugu, biharko deialdia, eta tira ez, zuk esan bezala langileria bera gailenduko den, eskerrik asko Peio eta hurrengora arte. Emi esker zuri.
Tira, hemen entzun dugu Peio Dufau, CGT sindikatuko kidea, ez dakit aurreko aldiko urtarrilaren 19ko greba deialdia jarraitu zenuten? Tira, azken batean kontua litzateke ez, egia esan protestak oso jendetsuak izan direla, jende mordoa irten dela kalera pentsio reforma honi ezezkoa esateko, hala ere badirudi Frantziak ez duela atzera egin nahi, eta horrek erakutsi du ere ez, eta Ipar Euskal Herrian zen Frantzian kasu zelako protestarako indarra daukaten bertan, hiri horrek harritu egin izan dit. Frantzia badeko historikoki, ez da? Eta begirani igual Frantziarekin hor talkasta pertsonala dekot, ez da? Baina Frantzia ia da historikoki daukan, ez da? Bihotzeko, erreboltarako, baita ere, ez da? Errebindikaziorako historikoki badeko, bere bilbide luzetzoa, ez da? Eta ikusi egin genuen, ez da? Justo honi gogoratzen dut pandemia baina aurren, ez da? Hainbat Macronek egin zituela, aplikatu egin zituela, hainbat estrategia super ultra eskuindarrak, eta bertan atera egin ziren, eta pikoteak egon ziren, eta bertan, ez da? Gu ere olatu hori, eta hori da badetez ere fijatu egin bargarena, ez da? Zemotatako indarrak markatzen ari dan, ez da? Europa politika egintzan, eta ikusten ari garena da poliki-poliki, etortzen dena, edo bereziki aplikatzen ari dena, politika oso eskuindarrak eta lehen apetzen genuen, emakumeon gorputza, emozioak eta barrekoak, baita ere, honi buruz lotuta, gaude eskubide, oinarrizko eskubide buruz hitz egiten, eta gure eskubideari buruz, gu egon gara hainbat urteetan, edo ni baita ere pentsatan, ez da, nire gurasoetan urteetan lan egiten, bere oinarrizko eskubide bat, ez da, pentsio duin bat izatea. Eta gainera, hitz egiten, ez da, pentsioi buruz, pentsioen reformak, orain dela urte asko, behar baditu bestelako bere reformak, non ikusi behar ditugu egoera konkretuak adibidez, ez da, emakumeen egoera, baita ere, hainbat adibidez, aniztasun funtzionala daukaten pertsona horiek, edo inkapazitatea daukaten pertsona horiek zein lekutan geratzen diren, zein urteetak hartzen diren, orduan, badaude bestelako erreforma behar genitxuenak, eta non geratzen ziren minimoak, orduan, bertara, edo ibilbide horretara joan beharrean jaten ari gara guztiz kontrakoa. Eta ikusten ari dena da batez ere, eta ni orain hitz egingo nuk, nire egoera pertsonalari buruz eta segurenek, gazte asko, igual ez identifikatuta, baina segurenik hori etzean entzune egingo duguna, izan duguna da, pentsio gabe geratuko garela, eta batez ere, eta hor dago nik ikusten dudana dela jokua, edo egiten dozu, pentsio pribatu bat, edo ez duz izango pentsio bat. Eta adibidez nire gurasoek igual ez dutena inoiz ez da pentsatu, nire kuadriako askok eta ni baita, edo jadanik egin dugu pentsio pribatu bat, edo sartu gara joko, edo pentsatu egin dugu horretan. Eta horrek ekartzen ari dena da privatizazio sistema bat, gure oinarrizko eskubideen privatizazio sistema, eta horrek egiten dagoena da, kapitalismoaren joku horretara sartzen ari garenak eta poliki-poliki bideretzen ari gaitxuenak. Orduan, espekulazio bera, zen eta azken finean da espekulazioa, zen eta orain dela zenbat entzun izan dugu, eta ni baita ere entzun dute haiek pentsio gabe geratuko zirela. Orduan, espekulazio hau egia esan da, azken finean funtzionatzen ari da, azkenengo urteetan, zen eta nire pareko, urteko asko, jadanik pentsatu egin dugu gutxienez noizbait, adibidez, pentsio pribatu bat, adibidez erostea. Nik gehitu nahiko aurrekoan, honen inguruan pentsatzen, galdetu idazua jarraitu nuen urtarrilaren 19ko mobilizazioa, egia esan da ez nuen jarraitu, baina bai dala hor estik esaten duen moduan, hor dagoen zerbait, ez da? Oraintxe oinez etorri naiz Hamaika telebistara eta jubilatuak ikusi ditut udaletxean, azalpenak ematen, gaina superongi, gelditu naiz pixkatxo batean, azaltzen zenolako igoera izan duten, zer gertatu den igoera horrekin, nola IRPF-a ere bai askori igo dieten, hor badaude Hamaika kontu, badago estik esaten duena ere bai dela bideratzen gaituztela sistema pribatu batera, baina badago ere, eta nik uste dut ez dakit zergatik hau hartzen dugu, ez dakit, gertatuko den zerbait bezala, gisa, eta ikusi iparraldean eta Frantzian nola egiten dioten aurre. Eta da, noiz arte egin beharko dugun lan.
Zena dut, zu jubilatzen zara eta kobratuko duzu zure pensio pribatu edo publikoa edo dana delakoa behin jubilatuta. Baina hemen gakoa niretzat, eta behar bada adin ezberdintasunaren gatik ere bai, hori da nik ikusten dudana eta uste dut hori gero eta gogorragoa izanen dela, da noiz jubilatuko gara. Esan nahi dut, noiz arte egon beharko dugu klaseak ematen. Behar bada ikaragarri maite duzu klaseak ematea, edo behar bada ikaragarri maite duzu aurkeztea, ezta? Baina, klaro, behar bada egon behar dugu hau egiten 75 edo 80 urte betere arte. Beste herri batzuetan, estatu batuetan ikusten dituzu supermerkatuetan 80 urte inguruko lagunak, gizon emakumeak, zure erosketak polsetan sartzen. Gainetik dirutxo pixkatxo bat irabazi alizateko. Ez diote pegarik jartzen. Zu jarraitu nahi baduzu lan egiten 80 urte bete arte, jarraitu, aurrekoan irakurri nuen unibertsitatean jubilatzeko ditugun oraingo baldintzak, eta okerrezpa naiz, kontratu laborala baldin baduzu, esan nahi funtzionarioa ez pasara, funtzionarioa bazara, uste dut, 70 urtekin jubilatu behar duzu, baina nahi izan ezkero, 70 urtera arte lan egiten alduzu, baina kontratu laborala baldin baduzu, aurrekoan irakurrita, behar bada oker nabil, tita baten begiratu nuela, baina irakurri nuen, lan egiten alduzula hilartio. Osea, hilarte, 80 urtera arte. Eta nik, horrek bai bildurtzen nahuela, esan dut patetik, zera pribatuak, baina bestetik, hain gutxi kobratzea edo bizitza hain zaila izatea, eta aukera hain denez erresa lanean jarraitu ahal izateko, horri biltzea unibertsitatean eskolak ematen 87 urterekin. Ni oroitzen naiz, institutora joaten nintzenean, Txantrean, Iruñan, bagenuela irakasle bat, oso adindua zena, kostatzen zitzaiola errespetu guziarekin, maite genuen pilar, pilo bat, baina joaten zen pasilloko alde batetik eta bestera iristeko behar zuen ordu laurden bat, gaixoak, ibiltzeko ere gaizki zebilelakoz. Orduan, esan nahi dut, iruditzen zait, guri sartu ziguten ziria, 77 urtera arte lan egin behar dugu, eta gainera kobratzeko, 35 urteko kotizatuak, eske badira, azkenen ia ezinezkoa da, eta nik ikusten dudana alegia eta labur bilduz, da azkenean lanean egon beharko dugula, 80 urte bete arte, eta niri iruditzen zait, insufriblea. Osea, holaxe komentatzen dizuet, lana gustokoa dudan arren, baina uste dut iristen zarela adin batera, zeinetan egin behar duzuna den, lasai paseoak eman, lasai hartu eta bizi, jopelas. Baina ez dakite hori tokatuko zaigun, behar bada dirua egonen dal poltsetan, baina oraindik ere behartuko gaituzte produzitzera. Eta... Hor, beste pribatutasuna zaritu zarete eta protestekin lotuta ere hor bada beste gai bat dena medikuen esklusibotasunarena, ez? Orain Nafarroan ireki da horren gaineko eztabaida, izan ere Otsailaren lehen egunean okerrezko nabil grebara joko du medikuen sindikatuak, eta hor batetik bai lan baldintzez eta halako kontuez hitz ditute, baina bada horre meloia edo zabaldu duen beste gaia esklusibotasunarena. Eta hori hemen kritika nagusia da nola egin nahi zaion arlo pribatuari medikuntzan favorea, hau kenduz gero kasu honetan. Barkatu beste, pixkatxo bat oso gai interesgarria iruditzen zait, dakiz zergatik, baina oso gai interesgarria iruditzen zait. Medikuena. Kontua da, antza esklusibitatearena momentu honetan Nafarroan Galizian eta Asturiasen dagoela. Esan dut, hemen, antza, ez dago esklusibidaderik. Hemen egiten aldutelan bai osakidetzan eta baita kanpoan ere. Hori asteko eta behin, esan nahi dut. Gauzak pixkatxo bat argazki panoramikoa izateko. Gero, antza denez, esklusibitate horrengatik, Nafarroan
€500 inguru, uste dut, edo ez, 150 inguru kobratzen dute, esan nahi dut, hori sinatzen duzu, eta horrengatik ere bai, estatuko beste autonomien artean, uste direla, laugarrenak, gehien kobratzen dutenen artean, laugarrenak dira. Orduan, esklusibitatea bai, baina baita ere, lansaria aldetik, ez daude horren gaizki. Orain, zenbat kobratzen dute medikuek Nafarroan, esate baterako? Pixkatxo bat, ibili naiz begiratzen, eta okerrezpa naiz, oinarrizko netoa, soldata, okerrezpa naiz, €2.670 inguru dago. Mediku baten dago. Ez dakizen bat urte ikasten egon ondoren. Ez zait iruditzen ez da ere, koeteak botatzeko soldata. Gero horri pentsatzen dut erantzi beharko zaizkiola aintzinekotasunak eta honelako lansariak. Baina, 2.670 uste dut. Eta jarraitu nuen pixkatxo baten ikertzen asuntoa, eta bukatzeko, eta Nafarroako medikuen komisiones obreraseko ordezkariak, ez medikuenak, hasi nintzen konparazioak egiten, eta ohartu nintzen, iritsi nintzen albiste batera, zeinean azaltzen zuten guardia zibil batek zenbat kobratzen duen, Nafarroan. Akit konparazioak gorrotagarriak direla, ezta? Baina guardia zibil batek, Nafarroan, mediku batek baino gehiago okerrezpa naiz, kobratzen du oinarrian. Guardia zibil batek kobratuko lituzke 2.700 euro netoak, foral batek, polizia foral batek 2.100, eta mediku batek 2.670. Orduan, zentzu batean, esan dut, iruditzen zait, hor labur bilduz interes batzuk egon badaudela, ziurrenik hori osasungintza pribatua laguntzeko, baina bestalde ere egia da, ez da gizen bat urte ikasten egon ondoren, guardia zibil batek baino gutxiago kobratzea ere ez zaidala zilegi iruditzen. Eta hoxe. Adibidez, esaterako Txibite lehendakaria bera, esklusibotasuna kentzaren alde agertu dain handi batean, eta hor, esan du, esaterako ona litzatekeela kentzea profesionalak erakartzeko osasun bidera, bere sistema publikora erakartzeko jendea, pribatuan lan egitea uztea. Nik ez dakit nola begiatzen dogan estrategia hori, ez da, baina Taniak aipatzen zuena, ez da, hor begiratuko, eta horrela da, uste dozue guri gustatzen zaigola sobreesplotazio bat. Etzaten dugunean eta entzenden dugunean, eske medikuek begirazera egiten duten, kanpoan eta barnen, ni adibidez baita ere unibertsitatean lan egiten dut, baina kanpoan lan egiten dut. Zergaitik, igual pentsa dezakegu, zergaitik lan egiten dut baita ere kanpoan. Igual dira, zenbotatako baldintzak, zer ematen digun, zer ekartzen dauen, eta nik adibidez, eta biniko dut, eta horrela ez dut eitzen du beste pertsona batzuei buruz. Eitzen dut, nik nire buruagaz. Nik bestelako baldintzak izango banitxu, igual ez nuke kanpoan ikusiko edo begiratuko bestelako lanak edo, eta niri gutxienez sobreesplotazioa zait gustatzen. Baina, klaro, ikusita, ez da, Nafarroako egoera, igual agian estrategia, ni pentsatuko nok estrategia da, igual baita ere daude, hor nik ikusten ditu bi egoera, alde batetik, oinarrizko baldintzak, zein zen eta askotan sartzen gara, soilik zenbat kobratzen dugun, garrantzitsua da, beti ere zenbat kobratzen dugun, eta sistema honetan dirua garrantzitsua da, eta baita ere bizikalitatea mantentzeko, eta garrantzitsua, baina baita ere da, zure ibilbidea markatzeko zenbatatako baldintzak eta oportunitateak dituzu. Eta ez gertatzen ari da orain sistema publikoan, eta ez soilik ez da medikuntzan, hezkuntzan, sartu aldezakegu ez oinarlo. Gero oportunitateak eraikitzeko ez doaz bertatik. Batez ere dago sistema pribatuan, eta ipini aldezakegu, ospitaleak ipini aldezakegu, klinika pribatuak zer egin aldezakezu. Eta ikusten ari da oportunitate gehiago dekozula pribatuan, publikoan baino. Eta areagotzen baldin baditugu horrelako estrategiak, ez da, hau errela Txibitek ez da, komentatzen zuen modun, irekitzen dugu posibilitate hori, baina ez dugu estrategia berriak ez da, adibidez, batez ere sistema publiko, egonkor, oportunitateak berez, edo baita ere ez da, eta nik hurbileko egoera jakin da, adibidez da, Gurutzetako ospitalea. Azkenean, poliki-poliki, hainbat ez da, bertaok espertak zirenak, joaten ari dira, zergaitik joaten ari dira.
Eta zu, bertan, baldin badekozu, baldintzak, baldin badekozu, oportunitateak zure karrera profesionala areagotzeko. Segurenik, geratuko zara bertan. Eta denak bezala gertatzen zaigu. Erosago egongo zarelako, bestelako oportunitateak izango dituzulako. Eta bertan lan egiten dutulako, baina joaten baldin bazara izango da egongo delako bestelako egoera batzuk kanpoan. Eta hori da, beste uste dut begiratu egin behar duguna. Nola dagoen gure sistema publikoa horrela desertatzeko hainbat pertsona. Non lehen oso egonkorra zan gure sistema publikoa eta bereziki osakidetzak. Jaten ara gara, ikusi egin ditugu eta batez ere AJak, eragin izan dituen hainbat estrategia, ikusten ari gara zerbait gertatzen ari dela sistema publikoan, non ez egonkortasun maila gero eta areagotzen dela. Orduan, egingo dena da, azkenean poliki-poliki joango egingo dire eta bizitza bilatuko dute beste leku baten. Ni neuk egin dudan moduan eta edozein pertsona egin duten moduan. Bai, ez azkenean gai honek egia da askorako emoten duela, esaten diate bukatu egin behar dugula, beraz Eske eta Tania mila esker gaur gurean izatearren, helduko diogu ziurrenik berriz gai honi, eta orain eguneko berriekin utziko zaituztegu bihar arte eta ondo izan.